Kaixo. Egunon. Gu Aitor eta Maria gara, eta gaur hilabetutako kalkukera kontestuko dizugu. Maiatzeko kalkukera urtebetetze hitzari buruzkoa da. Ara, asteburuan nire urte muga justu zen? Bai, zorionak. Eskerrik asko. Bada, urtebetetze hitza ezin dugu pluralean erabili, eta nire urtebetetzeak dira esatea ez da zuzena. Baina zorionak hitza pluralean ez da? Bai, hori bai, egunari buruz hitz egiteko nire urtebetetzea da, edo nire urtebetetze eguna da, dira forma egokiak. Eta nire zorionak dira esaldi hori zuzena da? Ez, hori ere forma desegokia da. Bikain, orduan, asteburuan nire urtebetetzea izan zen esango dut. Oso ondi bai, espero dut primeran pasatu zenuela. Bai, ea zen adibide datorren jarraian. Kaixo. Larunbatean nire urtebetetzean dira? Bai, hanekin zuen urteak zirenik. Bai, eta urtebetetze festa bat egingo dut. Etorri nahi duzu? Oso pozik jongo naiz, eskerrik asko. Zuri, aio! Aio! Gertu dela esango nuke. Azen gogoa duen hau praktikatzeko. Saiatuko gara bai, ea azkarran geratzen dugun. Bihar